Hor dauzkezue, berenjenas, rellenas eta guk ingo dituguna da... Ara, galdu dut. No, moiuet horria. Berenjenas al estilo de Eibar. Albert Giniak Eibarko erara eta hau Iñakiren omenez. Hau, Iñaki. Hor goian dagoena, Iñaki, hor ikustezo, petxo. Hau grabatzen nahi dana hor goian zintzili dagoena, hori da Iñaki. Ba, Iñakiren omenez, Albert Giniak Eibarko erara. Oso erreza ikusten duzu, Hau, ba, espada, gero galdu ingo du bestela. Bost osagai, Albert Giniak, gure amak aurten pila bat izan ditu, finxi hauak, baina hauek erositakoa dira. Tomateak, gero hauek ingo dituguna da, bertan jartzen du, zuritu egiteko Albert Ginia eta ero frigitzeko. Nik ez ditu zurituko, zuritu gabe ingo ditut. Luzetara moztu, frigitu bai ingo ditugu, gero truko hon bat izaten da bakizu, Albert Giniak mikastu moduan egiten du. Orduan, gatza botatzen baiu, gatzetan uste maitugu ordu erdi, horre bere ura aterako dio, gero trapu batekin garbitu, eta neko suabeagoa geratzen dira Albert Giniak. Errezetan ez duen ez jartzen, guk ere hori kendu ingo dugu. Eta ere ingo dugu, antxo hauek txiki-txiki moztuko ditugu, baratxuri atal pare hori baita txiki-txiki moztu, eta ogi mamiakin, oin uretan beratzen jarriko dudan ogi mamiakin, egin gogu Albert Ginian aragia eta atera solako ore bat, masa bat, eta horrekin beteko ditugu Albert Gini erdi hauek, eta tomate erdi hauek. Labean sartuko ditugu, eta listo. Plater erreza, eta seguru, goxua da, hola. Azkenean, garai bateko errezetak, hemen egin ditugun errezetak gehienak, errezeta zarrak, ba, ez da, nik gogoratzen duan baten bat, bazean bat horre, txerri gantzakin da ingen un bizkotxo bat, niko koipetsu batea zala, zaporez da goxua zegoen, baina oso astuna zan. Zan niko gogoratzen ez da izema zeukan txerrian gantza, eta jateko astuna. Horre, eta lan esateko, pilpileran, pilpila jatezunean moduan, holako zerbait. Eta, bueno, pilpila aipatu dudala, aurten behira, aukera hori eman da. Bakizuegu epaimaikide moduan ibiltzen garela, Bilboko jaietan, hor konpartzak eta makillaren kofradiak antolatzen dute txapelketa gastronomikoa. Eta hor, normalen epaimaikide moduan, egoten gara, egoten sukaldariak, periodistan bat, bueno, ostale izakin zekusia daukan, jendia normalean, ez? Eta jende asko galdetzen zuen, ez? Nola egiten zen epaimaikideen lana, eta urten aukera eman diegu, parte hartzaile bati, egun bakoitzean parte hartzaile bat etortzen zen, txapelketan parte hartu zuena, eta bere kasuela antzegoena, eta aukera eman zaio epaimaikide moduan egoteko, eta ikusteko nola ze maila dagoen, orokorrean jendiak ze kasuelak eta prestatzen dituen, ze maila dagoen egusteko aukera, eta nola puntuatzen den. Ze hori ere, bada galdera jendeak esaten duen, ez? Ze behiratzen da, ez? Normalean, gu kartulina bat izaten du, hor Bilbo mintzat horrela egiten da, kartulina bat, non agertzen den, hiru atal. Lehengo, itxura, ze itxura daukan. Ez, zuke kasuela bat, tortilla bat ikusten duzunean, marmitakoa, itxura, kanpoti daukana, tortilla baldin bada, borobila egotia, lodiera, koloria, marmitakoa bada, koipetsu geruza bat, koipie geruza baldin baduka gainean, patata txikituta dauen, bustanakin baita, ze kolore daukan, oso, koipien abe, niko hortan be, bustanean be, egoten bada, holako geruza bat izaten modu koipiena gainean, hori ez da ondo, ez? Gero, puntoa, beste bat izaten da puntoa, patata tortillan, jugoso egotia, samurra egotia, lehorra baldin badao, ze punto, bustanan kasuan, sardeska sartu eta biguna dagoela ikusten dela, txipiroietan baita, makai hauan, sardeska hartu eta sartu iten dizu barruan, da ber, gogorre egia daun, bigune egia daun. Eta gero, garrantzitsuna, itxura ematen da batetik bostera. Eta puntoa eta zaporea batetik 10-era. Eta beste da zaporea. Ez gero, gozua dagoen, batzu daude kriston kasuelak itxura ikusgarria, punto ona. Baina gero, agian makaia horrek ez dauka ez zeren zaporeik.
ez? Eta beste batzuk, baina igual, ez diena gain politak gero, baina gero oso sapore ona, ez? Orduan hor, pixkat horre goten da. Eta urten aukera eman da, parte hartzen ari izan pertsona bat, gaina izaten dira maila urteatzu eta amazkiden jendia, gurekin sartzeko, eta beraie baloratzeko ikusteko nola iten da ze maila dagoen. Bueno, nik hemen ogia txikitu, gero ikusiko dut, hola, ni nahi duena gero, ogia, ez daukat, nerria ez du jartzen, hor jartzen du ogi mamia. Botatzen jungoa eta pixka gorputza izateko, erabiliko daukanian, nahikua izango da. Orduan, oinurakin busti, eta utziko du hemen, iskin batean, guztut honekin sobera eta lar daukagula, utziko dugu horre beratzen, esan dezagun. Eta honekin, hori izan genduen, makai hauakin. Makai haukin egon zan gurekin, eta, makai hauan aurten, iaz baino, 12 kasuela gehiago egon ziren, eta, maila oso ona orokorrian, eta hori, bukatu genduen, gu azkenin hormezte makai hau jatiaz, pixkat, gazitu eta gaina kasuela matniko gaziz eta gatzez potente hontzan, eta gurekin batea talde kajuten gara, normalen 4-5 talde izaten gira, 4 lagunetakoak, eta horrena talde bat 4 lagun juten dira, bereie puntuatzen, gero atzetik beste talde bat, beste bat eta beste bat. 4-5 talde. Eta gurekin batera egon ginen, zanda makillaren kofradiko bat, gero beste bat zan, hau laguntze publikoko parte hartzaile, tipo parte hartzailea dana, eta gero etorri zen, Bizkaiko txakolinan elkarteko ekoizle bat, berak bere txakolina egiten zuen, eta holan harrapatzen genduenean bat holan gazia zegoena, esaten genuen, hau zure laguna da, hau jaten duenak zuen txakolinak, erango ditu, baita nahi gabe ere. Eta, horren kontura barreatzu bota genituen, baina, maila ikusgarria, Eta hor kasuela guztia probatu genituen. Hor, pare bat lioratu zen, genituen probatu ze fermentatuta zeuden. Oza, blup, gaizki, txarto. Horrek ez genituen probatu, baina beste guztia probatu. Eta gero tokatu zitzaidan, azkenengo larun batean, inegon izen eteben, ez da izu nola iten duten saio bat, zu artifizialan inguruan, da ilaskikin da guztien egin, pixkat bere galdera hori bota zuten, ez? Aurten 430 patata tortilla ondira. 430 patata tortilla nola probatzen dituzue. Hori ezinezkoa da. Ez, azkenean 430 pusketa probatzen baituzu, zuloa zoaz. Ez da, altzatzen 5 egunien. Eta egiten dana da, taldeka banatu ginen, talde bakoitzak 30 tortillero zeuzkan, eta talde bakoitzak 30 tortilla horietatik hartzen zituen bat ero bi, eta finalera pasatzen zituen. Eta 30 horiek ez dituzu probatzen ere. Askotan, hor zuk tortilla patata, irabazlea aukeratu behar duzu. Orduan hori nola egiten da? Lehengotan itxuratik, itxuzia baldin bada, esate duzu, hau, behintzat irekiten duzu, baina barruan lehorra baldin badago, baina ez duzu probatzen, esate duzu, honek ez du irabaziko. Eta nik ulertzen dut, parte hartzeide asko anatzean daudela, eta ikusten gaituzte, gure patata tortilla ez dute probatu. Patata tortilla hori ez da finalera pasatuko. Orduan denak ezin dira probatu. Izango esan tortilla gutxixo dela, baina azkenen irabazlea bilatzen da, ez? Iaz atera zian olako 5 tortilla txiki, bat urdina, bestea horia, bestea gorria, eta bestea berdea. Koloratzaile bota zizkieten. Koloratzailea be, ez daude, ze patata tortillan, badakizue, bai daudela osagai batzuk, erabili aldiena. Edo zer osagai ezin da erabili. Besteetan, ez dago inungo exigentzirik, baina patata tortillan txapelketan, jartzen du, erabili lakipula, beratxuria, piper berdea, arrautza, patata eta olioa. Zer gehiago ez ditzaio bota beste zer. Orduan, hor koloratzaileak erabili zituzten ez, esan oso politia geratzen zanan koloretakoak eta, baina hori ez da patata tortilla bat, zen ezo esatea. Alberginiak hemen esan dakoa, hauek nahi bauzue olio gutxio txupatzeko, labean sartu eta labean erreal dituzue. Ordu erdian ero egin da egongo ziren.
eta gero hori, gatzana, bota gatza, eta ikusiko zuen nola izarditan hasten da, tanta txiki batzuk ateko litzeizkioke, hori garbitu gero trapu garbi batekin, ero papel pusketa batekin, eta mikastasuna jaitsi egiten zaio, Bueno, hauek, oin pregitzen jungo gara, hola, izaten da moduen, agroso modu, pixkanaka, eta gero atako ituguna da, beste ontzi batera papelakin, gehiagizko olioa zurgatzeko. Eta bai egondan aurten, eta oso politia izan da, egun bakoitzean, txapelketa bakizu azten zen hor, kasuelak eta aurkeztu behar izaten dira ordu bat erditako, eta aurretik umeekin egin da aurten kozinatu dugu, kozinatu, ero ensaladak egiten jarri genituen egun baten, beste egun baten hildak egiten, beste baten makailauen egunean bertan izan zen espreski kokotxak. Ordan utzi zitzaizkien kokotxak eginda ja oliotan, olio pixkat, eta gero erakutsi genien nola pilpila lortu. Eta hor nola jolastu pixka botatzen, eta jarri genituen ume guztikan, txas. Eta bueno, horrek gauzak gero barruan geratzen dira, eta seguru, ume horiek gero etxian edo denean amari ero eskatuko. Eta kokotxa batzuk erosi, eta venga, pilpilan kontu. Eta Aitor Elizegi artista onzan erakusten, da oso kiro polita, egia zen, konpartzan inguruan da horre, bajanan inguruan ikuste horren beste jente biltzen dala. Eta girua egiten dana, elkarteko girua, dana, sozietatean egongo bazian moduan, zuk kipula zuritu, zuk patata txikitu, zuk ez da izer, eta bakoitza bere lana, eta zuk kalimotxuak egin, dana bakoitza bere lana zeukan, zukaldean ideik ez zeukanak kombinatuak egiten artista izaten zen normalean, eta kriston girua, eta aukera izan duzuenan inoiz areatzatik pasiatzeko, baina oso ondo goten da. Tomateak erriti moztu, zabaldetara, eta ingo ditugu ustu gero. Eta hauek, gero, barruko hasia eta jarriko kasuela batean egiten, alberginian da aragiakin eta baratxu horiek erantxoa horiekin, eta tomatea honen hasiak eta botako izkiogu. Eta hau izango da, tomate eta alberginia hauek egiteko erabiliko dugun betegarria. Ze hauek, alberginia behin egin da daudenean, ustu ingo ditugu goiara batekin, eta aragi hori txiki ingo dugu, eta erabil ingo dugu. Kipula bat nahi diozuela bota, aurrena kipula bat erregozi, hobeto. Ingo dana hemen alde batera, eta oin koiara baten laguntzaz, eta kontu handiz, ez dugulako nahi aragia apurtu nahi, zera bazkenen izango da ontzia, beteko duen ontzia hau izango da, eta oin ontzia ipatu dala. Alberto, nuntzan hasi diela kafearen, gaur egun dena aprobetsatzen da, eta hemen jente artista dira gauzak aprobetsatzen, eta hasi dira kafearen asalak, kafea, ez da ginez aukera izan duzuen kafe ale bat ikusteko, baina ez guk ikusten dugu moduan. Baizik eta kafe ale hori etortzen da baina baten barruan, leka baten barruan, leka antzeko bat, olako leka. Eta olako bi ale egoten dira kafe asala, baina horren barruan. Olako bi ale, guk ezautze ditun bi ale. Horiekin, hasi dira hori aprobetsatuz, ontziak egiten, hori ara gogortu egiten da, eta guk genuen ezagutu genuen, Kanarietan, ezagutu genuen, asal horrekin hasi ziela te antzeko bat egiten baita. Hartu eta egiten zutena da, lehortu, eta gero infusio bat egiten zela. Hori Australian hasi dira aprobetsatzen hori. Gaur egun bota ez da botatzen ezer. Nikaraguatik ekarri genizuen baita, txokolatearen azalakin hasi diela hilenan txokolate tea deitzen dana, edo beraieko lan deitzen diotena. Ez da te bat, baina egiten dutena da txokolatearen, kakauen, zehazki kakauaren asala, kanpoko asala hartu, lehortu, eta ero hori infusionatu egiten dute. Eta te antzeko bat ateatzen da, estillakin nahaztuta, eta oso goxua, gukan probatu genuen, eta ikusgarria, eta erresa, eta merkia, eta interesantia. Lehen, esate zuten, gare batean hau dena bota egiten zen,
Ero, zenba gauza da, lehen txerri botatzen ziena, eta gaur egun, ero gu jatetxuko, ero zerbaitetako erabiltzen dira. Kuste duzu ezerrez, eta ustutzen dien tomate hauek. Eta gero, labian, gutxi gora bera beharko ditu horrek, 20 minutu ero, sartuko ditu labian. Buelta emango ja, eta oso ondo. Eta esan dakoa, etxean dietan ero da zaudetela, hau, labean erre. Olio txantxa bota gainetik, eta labian erreko genituzke. Gero tomate hau be, haragi guzti hau txikitu ingo dut, eta antxoak hor dauzket, 29 gramo. Zema dira 29 gramo? Lata bat. Eta lata batek hor dauden antxoakin, ja badoka nahiko indar, guzti honi sapori emateko. Antxoa bakizue, eta hemen izan dugu errezeta hori, pastakin egin genuen baten, salteatuta, zutati pasatzen baitizue, gaina desegin iten dira hartu eta urtu iten dira, gurina ematen dela ematen du. Hori ontzia txikia nik, zema jako. Venga, 6 tomate erdi eta 3 albergine horiekin nahikoa izango. 6 kabituko ez dela, ontzia handiagoa, nik uste nuen toki gehiago izango nuela, baina nik uste dut honekin nahiko izango dula. Hola, sartuko jot. Eta hauek, eraluko jo. Ensaladan, ero zerbait ingo dugu hauekin. Izan dakoa, tomate haragi hau, txiki-txikiin, holan laukitan ero. Eta izue, errezeta zarrik ero baldin baukazue, Etxean izango duzue, zuen amona, ero aiton amonan, kuadernoen bat, ero olako errezetakin, horko errezetan bat, ero argazki bat ateratzen diozue, eta guri bidali. Txoriena bildua egite puntu eusera. Eta nik, hemen dizete, edozien errezeta dela, eningo izuet. Baina animatu eta bidali. Guk guztorazko hartzi ditugu olakoak, eta bakizue idazten duzuenean, normalean beti kasu egiten dugu, e-mail ez espada hemen programan zehar, orduan animatu, zerbait olakoen bat izaten baduzu hortik, horrelako bat ekarri zigun, Arantxa Urreta Bizkaiak, beraitonaren arrain sopa, handaukate enmarkauta etxian, eta gabonetan urtero errezeta hori egiten da. Hori bai, munduko errezeta garestiena. Ni osaia bialdu zizkianean, zano, hau da, arrain sopa. Ikusgarria. Osaia bintzat, faltan ez dauzke, eta denako benak, Vale. Tomatea, moztuta. Eta nik honi, kipulatxo bat hemen, erregoziko nioke. Beti, kipula gabenik ez da kozinatzen. Hau da, gauza batzuk, beti beste gozotasun bat ematen dio dane. Eta gaina alberginiak behar du, gozotasun hori. A ber, zen moduz doan. Vale. Hau, listo. Eta alberginia solinazea bada, patatan da familikoa, eta 2007 espezie ezberdinero badaude. Atea kontuak. Patata ere zen badaude, 5.000, o piperra uste dala 5.000 dela, tomatea, eta oieke tomatea, eta piperra eta patata ez da izen bat espezie ezberdinero den. Aztakeri bat. Vale, zua jetxi, eta ber, nola dan, gatz pixka bota berzaio, gero horri, vale, orduan. Hau, atarako dut. Eta hauekin ingo dut tomatekin indegun berdina. Ustu ingo ditu. Hau egia esan, nik normalean etxean egin izan dudanen olako antzeko zerbait, beti egiten izan dut. Aurrena gordinik, moztu, haragia gordinik atera, eta ero kipula pixkat jarri erregozten, eta behin kipula erdi erregozita dagoenean, kipula hortara haragia gordina alberginana gehitu bertan, eta jarri erregozten. Gero azala o haragia hor txalupa itxura daukane hau, ingo benukena da labean egiten dut normalean, labean ematen diote 10 minutuko golpe batero, gaz pixkatekin,
eta gatza ipatu dela, hauek gatza botako diet. Eta gero, bete izan ditut. Inalda bakarrik, aragiakin, kipula eta bere aragiakin, ero, zatik ez, jende asko egiten du, txal aragi zehatuarekin, gero, barazki horiei txala bota, eta holako boloinesa antzeko zerbait egin, eta boloinesa horrekin bete. Ideia bat itxeko, izango zen, hau, holan, urdini da hola, txak, txak, paretak holan apurtu gabe gehiegi, eta gero sartu hemen goiara, ukaraino, eta hau, takotxotan, laukitxotan moztu, eta kipulakin erregosten jarri, eta honi olio txantxa bat eta katz pixka bota, eta labian erra. Eta ero, frejitu bere inaldu, hau, baita frejitu, erraxagoa izango zana. Erraxagoa labian sartu. Labia piztei besteik ez da, piztu eta listo. Bale, orduan, oin, hau pixka eta epeldua dira, horrein berua daude, antxoak txikitzen jungonez bitartean, eta geroko listo utziko ditut, eta holan gero montatzea besteik ez da, hauen aregiatea eta gero, eta listo. Lapiko bat atarako dut, antxoak ondo txikitu, vale. Eta antxoakin kontu zibili, Osea, hauek kriston sapori ematen dute, eta fuertia geratzen da, Hau da, nietzako antxoa da urdaiazpiko bezala. Ni urdaiazpikoa gordina gustatzen zait, baina behin zartaiti pasatzen dudanean, fuertegiak iruditzen zait. Jentiaik, zait, jateitu, ero amuarra jakin da urdaiazpiko barru, baina ni ja behin prejituta honean, sapore gehiagi dauka. Tortilla bat inbar badu baita urdaiazpikoana, ni normalian egiten duana da gordinan arrautza urdaiazpikoak inaztu, eta horrekin tortillain. Badu beste batzuk, nahi dutela urdaiazpiko hori sartaian inaurrena, bi buelta, pastaz, eta gero atea, eta arrautzak inaztu, baina ni hori oso fuerte iruditzen zait. Hau berua dagoa, A ber, orduen, eta beratzuriak zuitu barria, bitxartien, bale, oso ondo. Orduan, berakatza eta talpare bat. Hori, hauen aragia, tomate pixkat, hogi mamia, eta berakatza, dana salteatu, bueltaska bat emango jo, buelta pare bat sartai baten, kastuela baten, olio pixkatekin, eta horrekin betingo ditugu hauek. Ez du erabiltzen, hogi birrindua. Hogi birrindu pixkat gainetik botakoa egieneke, hogi birrindu horrekin gerusatxo bat egiten daulan, txigortu egiten da labian, eta ematen dio beste puntu bat. Baina, bueno, hogi gameia bintzate badaukagu, eta horrekin, botatuko gara. Eta epaimaikide moduan da hori esaten duzuela, ordizin behizan gara, aurten, gazta txapelketan, eta izu, pixkal lotzeuta, goi mailako sukaldarien artean da, nian zeiten nuen, ez da egit. Baina, bueno, ditzuziaten, nera hainbat urteetan izan zen epaimaikide txapelketa hortan, eta, bueno, hemen junginen guatzetik, eta, bueno, ondo esperientzi politia da, egia esan, laugarren aldia ero da, holan tokatzen zaidala holako txapelketa batean epaimaikide moduan egotea, maila ikusgarria dago, gaur egun Idiazabal gaztetan, esan probatzei juzu hor daude, pilat, aukerak eta gero eta zaila bat jartzen dute, gure hartzaiek, gero eta lan hobea egiten ari dira, eta bueno, hori munduko txapelketetan ikustea besterik ez dago, Euskal gaztak gero eta gora daude, eta edozein tokitako produktuekin burrukatu aldu Euskaldunak, eta ez gaztetan bakarrik, Antxoetan, konservetan ere bai, ero nahi dugun kontutan. Zegu egia zen, hortan zorioneko gara Euskaldunak, Sukalde kontuak eta hemen daukaguna toki gutxitan dago, Eta jentea badaki, Horregatik, Euskal horren beste bisitari eta turismo mota horrek jende asko erakartzen du, eta jendeak ondo janda, ondo edan nahi badu, bakite noa etorri bat duten. Euskal Herria.
Bueno, baltzuria txiki inda. Hau iskinatean. Eta oinengo dana, sartai bat, bueno, kasola batean ningu dut. Sartaia baino, zeneiko asko daukat hemen baita, gero, esfazait kabitzen. Hemen txe. Bueno, hau nik uste du ja, egongo dala. Bai, ateatzeko modun. Eta etxean alberginiak eta jarri txuzunok aurten, ez badakizu zer errezeta egin, badaudela aukerak, pisto bat egin alduzu alberginiakin, nekin izan ditut lan lagungarri moduan kipula pixka jarri, gero honen aragia eta txampiñoi batzuk. Eta txampiñoi horiekin eta alberginiakin karratutxotan, makarri batzuen dako guarnizio modun, gero plantxan, parrillan, aurten txingarretan, bera, aurten gudaran tokatu zaigo jutea mendira, eta txingarretan garai batean bakarrik txerri zaieskia eta txoixoak eta txuletak eta erratek nituen, baina nik gero eta gehiago biziatzen nahi naiz, olako barazkiak eta kuiatxoa, edo piper batzuk edo zer hartu, eta txingarretan erratzen duzu, eta bueno, txingarrak ikazak ematen dion zaporea ni iruditzen zaidala munduko asmakizun onenetakoa. Eta hortan datza, gaur egun munduko jatetxe onenetako bat Euskal Herrian daukagu, Etxeberri jatetxea, eta ez da kasualidadea, horrek erabiltzen duen, prestatzen duen ia dena txingarretan erretzen du. Eta horrek txingarrek ematen dion zaporea, ez da berdina xerra bat sartaian itea, edo txingarretan erreta. Eta alberginiakin berdina. Eta listorrakin berdina, abixatuta zaude. Ezken aldin hemen, ez da asiatikoak nungoa diren, baina listorrak dauzkago lepo. Dena gurera. Naturan lan itiak hori dauka. Bueno. Ikuste duzu hau, nola jugoso hori bai, xamurra geratzen da. Oliotan frigituta. Baina, bueno, gehiagik erikin ditugu. Udan zehar. Eta hain pixkate zaintzea nahi dunak, hau labean eitea badauka. Bueno, hau. A ber, pena ez da ikabituko zaidan hor. Tomate batzuk igual utziko ditu kanpoan. Beira. Ninguena, tomateak kanpoan utzi. Danak ez da ikabitzen hemen da. Nolan. Eta. Hau hirugarrena. Eta oin, esan dago hemen. Lapikoa jarriko dut. Zu eman. Olio txantxa bat. Baratxuria pixkat salteatuko du bertan. Erregozi, bakizuen noiz dan puntua, Dantzan hasten danean. Tomatean erdiero botako jo hor da. Ogi mamia. Eta ero, bueno, honen nasketa bat. Eta hau plater merkia dela, ez dira zuezago, Hemen, garestiena, antxuak. Baina, bueno, tomatia be, pixkanaka tamales, gure udako altxorra hau, hauek bukatzen jungo dira, eta pena ematen du, Ze, ni gure baratzeko amari, udan, ni jentia ez daizu, normalen gurasoen etxea juten danean nola taperrak eta lapurtzen dion janana. Ni gure amai ero osabai da, udan lapurtzen dion bakarra tomateak. Nik uste dut etxea, aman etxea, baserrera juten gala, hortara. Tomate bila. Ze hau bai dala, altxor bat. Erozin barazki, Lekak ere, piperrak, baina tomatia bintzat. Dagoen, gozerik, hobena. Gatz pixkat, botako jatemen. Eta alberginia gehituko izkiot.
Eta hain ikusita hemen atatzen nahi naizena, nik uste dut ogi mamia nabakia da zertakoan. Ogi mamia da, gero guzti hau betetzeko. Merkia bateako zan. Azkenean hemen, tomatea eta dana murriztu egiten da pila bat. Eta alberginia ere murriztu egiten da. Orduan esango zuten, zer daukagu hemen etxean, atzoko gila sobera. Zerekin meteko ditu, mamiakin, zoragarria horrek ematen dio puntu bat, eta gora gure okinak, gero eta gehiago erabiltzen nahi dela, ama horea, eta hemen esan zuen bezala gozo gile batek, mesedez, ez dezagun ogila erosi, gasolin egiten. Ogila erosi behar da, okin egiten, eta ogila erosi behar da. Ez hortik ogi bezala saltzen duten, rekozinatu ero horietakoak. Bueno, ogila, ogi birrindua, ogian mamila, uretan bustita. Eta antxoak, listorra, martxa hortik. Atzera, piper beltza botako jo baita, bildur gabe. Bitu, gatzakin eta arazoak eta euskazuenak, ezin diguzuena gatza eta kendi dizuela medikoa da, animatu piper beltza botatzera. Ze, dana izaporia altzatu egiten dio baita piper beltzak, eta gatza baino osasuntxuagoa. Pikante ustera inoko puntuan ez bota, baina bada aukera bat. Eta hemen gatza, kusi usuelen pixka bota diot. Kontu zibili. Ze azkenean, antxoak hemen honek gazitu ingo dute baita. Gure betegarri hau. Orduan, kontu zibili bar da. Gatzez, hasieran bota gutxixeo, ze bestela, badauko barrizkoa, gazi egi usteko gure errezeta. Gatzez da probatuko dut. Gatz pixka gaixo bai, uste, onartzen dit. Zer da? Benko sotzak ero noiz azten dian, ze listorra jan behar naute, hemen niri. Ina bakizu, listorra da, jaten du, inoiz etzate jo nolan mendira ero, eta oiaskoa ero, dana, jan. Labia martxan daukat, 180 gradutan erolan gutxi gora bera, temperatura ez du jartzen, ez? Eta hori, 15 minutu zero labian gutxi gora sartuko ditu hauek. Oin inbar duguna da, bizkina batera, kenduko dut. Albergini hauei, aragiai gatza botako dira pixkat, ez du da esti dela bota. Tomatei bai, baina albergini ez. Piper betzabe pixkat. Lehioak inolan irekita piper beltz guztia jo nitzetzait. Kasuik ez. 3 urte hemen eta txiki izatea zer dan, Ziate, kasuik iten nino. Txian kasuik ez, lanian kasuik ez. Ez da eskubide. Bueno, berrio probatu. Bat dio, antxoa ja indarra. Ba oin, bakoitza holan, gainera jartzen, alizar, gero, lisu utzi behar diela. Ez digo, mendia ez dugu ingo. Justo, iskinara ino beteko ditugu. Hola, gero, olio tanta bat, eta esan dakoa, labia martxan daukago, eta labera. 15 minutu, 20 minutu labian, eta maira. Inungo komplikazioik ez daukan errezeta, Eta norbait etxean, barazki jalea, ero vegano, ero baldin badia daukagu, antxoak kendu, eta etxean daukon beste edozein barazki gehitu, eta listo, inungo arrazoik ez. Hemen, errezeta moldatza oso erraza izaten da. Zerbait ez zaiguna gustatzen, hau,
Guke alberginiak inindugu, baina kuiatxoarekin, kalabazinak initia ere, ez dauka inongo komplikaziorik, berdin egingo nuke, eta azkenean tomatea eta kuiatxoa oso ondo eskontzen dute, behira pizto bestela egiteko, zer zeintzu dienez, osagai nagusietakoak. Beste bat hemen sartuko jo banik. Tomate, hemen badauzka ja, behin izan da, hau bete garri ez du botako, hemen bota, zer ez dugunez botatzen. Venga. Hau ere, barrura. Eta hemen esan dakoa, ogi birrindu pixka bat ero nahi diogola bota, ogi birrindua bota pixkat, eta horrekin labera. Olio txantxe bat. Eta badao. 15 minutu, 180 gradutan, labian. Listo daudenean, bueltan gara. Pasa dira 15 minutuak, hor beste osagaiak, hurrengo errezetako osagaiak listo utzi ditugu, baina aurrena, gure alberginiak eta tomateak zemuz dauden, bueno, hau, badao. Lehen esan dizu dana, hauei ogi birrindu pixka botako bainioke, ingo zitzaien olako gerusatxo bat, bestela sopletiakin azkenengo momentuan emon, eta beste itxura baldin dauka. Baina, bueno, holan ere, nik uste dut, errak ongo diela. A ber, aurrena, alberginia bat atako dut. Eta nik uste dut, alberginia erdi batekin eta tomate erdi batekin razio nahikua. Gaur egun dara magun bizitzarako, ez dala garai baten ibitzezien amodu nor landa lan, ikustot honekin nahiko daukagula. Perrexia pixo batako diat, eta hemen dauzkazue. Alberginiak Eibarko erara. Gure gaurko aurreneko errazeta. Hau, xini baten utziko dut, eta protu izan. Ader, zemuz dauden. Iepa, geldi. Aurrena, albergini emango diot. Eta esan dizu, eta errezetan jartzen du azala zuritzeko. Nik Una. Eta harakiakin eta betetzen baldin badugu eta ero gazta pixka gainetik obia. Oso gozo geratzen da baita. Inalko genuke holan hartatxiki pixkat, mijoa pixkatekin, ero arroz pixkatekin, ero baita, Edo holan veganoan ero egin, barazki hauek eta olako zerbaitekin, olako oinarri batekin, ukin genuen harto beltzakin hemen neumatian, da. Oso osua. Ikusi duzu, ez da gainungo komplikaziorik. Semia o alaba agertzen bat zaizu bikotiak inoen veganua dela. Txaka, hemen daukazue. Osa gaia. Oso ona. Bueno, hau, izkinatera, hemen atzien utziko dut.